Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur kafea gure inguruko futbolzalei eskaini nahi diegu, gure FIFA maitei, gure jokalariei, baloiaren atzetik dabiltzan neskato eta mutikoi. Gaur, maiatzak 25, futbolaren mundu eguna da. Zorionak, Xabi. Nazio Batuen erakundeak sortu zen eguna duela pare bat urte. Antza denez, futbolak oro har bakea eta garapena lortzeko duen garrantzia aitortzeko. Eta pertsonen eta komunitateen artean errespetua eta tolerantzia sustatzeko. Maiatzaren 25 aukeratu zen eskualde guztiak ordezkatuta egon ziren historiako lehen nazioarteko futbol txapelketaren mendeurrena betetzen delako. Parisen gertatu zen 1924ko udako Olimpiar Jokoen esparruan. El deporte rey es corazón de obrero, no es solo un balón entre dos porterías, es una afición que llora de alegría, no queda obsoleto desde la Pangea. ¿De quién habrá sido esta super idea? 20 jugadores con sus dos porteros, que algunos todavía llaman arqueros. El calor de la gente impacienta el ambiente que pita el de negro. Me gusta el fútbol porque soy Dios en casa por un día, sentadito en mi sofá, veo la Champions y la Liga, no quiero... Entzuleok abestioni buelta emateko gai izango garen ala ez daukagu oso ziur, baina, zego juri. Bueno, entzule baten laguntza izan dugula bestia aukeratzeko. Besarkada bat gure entzule horri. Gogorra. Tira, aipaditzagun futbolaria. Gaurko gunez jaiozen Isidro Langara, 1912an haurtzaroan doainen pasa eta bertan hasi zen futbolean. 30ean Real Oviedok fitxatu zuen eta ara joan zen. Baina Gerra Zibilean Eusko Jaurlaritzak antolatuta Euskal Herriko futbol selekzioarekin turra egin zuen Europan eta Ameriketan. Berarekin aritu zen Emilio Emilin Alonso Larrazabal Getxon jaioa urte eta egun berean. Gerra Zibilean Gudarako fondoak biltzeko sortutako aipatutako futbol selekzioan parte hartu zuen, baina ondoren Mexikon erbesteratu zen. Eta nola ez gaur urtebetetzea ospatzen ariko den Oier Sanjurjo ere aipatu behar dugu, zorionak, Oier. 1986ko maiatzaren 25ean jaio zen Lizarran, atzelari edo erdilari lanetan aritzen zen eta Osasunako kapitaina izan zen. Egun, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria da 2025etik. Del gato y el ratón, tus mejores años, clandestinidad, no es muy difícil claudicar, esto empieza a ser un laberinto, ¿dónde está la salida? Estás asustado. Tira hementxe lotura nik andereño Nafar bat aipatu nahi dizuedalako. 1936ko maiatzaren 25ean hiltzen Mariana Sanz irakaslea, 78 urte zituela. Irainetan jaio zen, Sakanako eskualdean, Iruñeko eskola normaleko zuzendari izan zen eta hezkuntza biziberritzaren alde egindako lanagatik da ezaguna. 1901 irakasle numerarioa izendatu zuten 33 urterekin Iruñeko eskola normaleko letren sekzioan. Urte batzuk beranduago 1906an eskola normaleko zuzendari izendatu zuten, hezkuntzaren berritzearen eta emakumearen askapenaren alde lanean hasi zen orduan. Bere zuzendaritzapean oinarrizko eskola normala goi mailako eskola bihurtu zen eta hezkuntza erreformak ezarri ziren katedra berriak sortzeko euskarakoa. Besteak beste, korronte pedagogiko berriak ere sartu zituen eskola berriaren hildoan, Montessori metodoa eta gorputz hezkuntzako metodo berriak bezala. Andereño bat ikusi nuen igande goizno batez, bista berian agradatu nintzanaren begiez, ez dut uste baduela parerik ez ditasunez, ene bihotza tristerik dagoarekin izan behar.
joan gara futboletik irakaskuntzara, baina izuek gaur beste bi nazioarteko egun garrantzitsu ospatu behar ditugu, eta ez dira tripiaren mundu egunak, ez? Lehenengoa Afrikaren mundu eguna da. Ospakizuna 1963ko maiatzaren 25 hasi zen. Afrikako estatuetako 32 buruzagi Addis Abeban bildu zirenean, Afrikako batasunaren erakundea osatzeko. Gaur egun Afrikako batasuna da. Egun hori garrantzia handikoa izan zen beraz, egun ofizial izendatu zuten. Bere helburu nagusia dekolonizazioa bultzatzea zela finkatu zuten, baita Afrikako askatasunaren borrokalariak babestea ere, armak, finantzak eta bolondresak eta entrenamenduetarako lekua eskainiz. Herrialde kolonizatzaileei estatu hauen aire espazioa istea ere proposatu zuten. Estatu buruei eskatu zieten Hego Afrikako apartheidaren gobernuarekin harreman diplomatikoak eten eta zigorrak jartzea. Eta kezka azaldu zuten Ameriketako estatu batuetan bizi zen arrazakeriaren inguruan ere. Thatha luthando lwakho, thatha inhliziyo yakho, suyiphathe njengeqanda, sithandwa ndithi ngabo, ndiyasithandela apha kuwe. Aurtengo lelo ofiziala honakoa da. Uraren eskuragarritasun iraunkorra eta saneamendu sistema seguruak bermatzea 2063 agendaren helburuak lortzeko. Afrikako batasunak ezarri zuen gai hori ura eskuratzea lehentasun politiko kontinentaltzat hartzeko. Horretarako sortu zuten Agenda 2063, The Africa We Want, plana deritzona. Panafrikarren batasunaren autodeterminazioaren, askatasunaren, aurrerapenaren eta oparotasun kolektiboaren aldeko bultzadaren adierazpen zehatza. Horretarako, dio erakundeak, beharrezkoa da lehentasuna ematea garapen sozial eta ekonomiko inklusiboari, integrazio kontinentalari eta erregionalari, gobernantza demokratikoari, bakeari eta segurtasunari besteak beste. Etorkizunera begirako plan horretan toki garrantzitsua hartu du AFSAK, Afrikako Espazio Agentziak, kontinentean urtero $20 milioi mugitzen dituen eta 19 pertsonari lana ematen dien sektorea dinamizatzea du helburu. Zure mapa galaktikoan dena prestau agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira. Programa espazialak egin dituzten Afrikako herrialde gehienak sateliteak orbitan jartzean oinarritzen dira. Haien aplikazio aukera zabala eta azken urteotan fabrikazio eta merkaturatze kostuek izan duten beherakada baliatuz. 1988an orbitan jarri zen Afrikako herrialde baten lehen satelitea, Nilesat 101 izan zen, telekomunikazio enpresa egiptoar batena. Ordutik beste 16 herrialdek 72 satelite jaurti dituzte, Egipto eta Hego Afrika buru direla. Baina beste herrialde batzuetakoak ere badaude. Djibutik jaurti zuen bat duela urtebete klimari eta urbaliabidei buruzko datuen bilketa hobetzeko. Beaketa sateliteen erabilera nagusietako bat da baliabide naturalak hobeto kudeatzeko aukera ematen dutela. Sudanek adibidez 2019an abiarazi zuen bere lehen satelitea, besteak beste baliabideak identifikatu eta ingurumen aldaketak eta nekazaritzaren egoera motorizatu ahal izateko. Eta Ugandak gauza bera egin zuen 2022an, bere lurraldeko uraren kalitatea, lurzoruaren emankortasuna eta baso soiltzea aztertzeko. eskutik eskura urte barri zarrak eroan ta ekarri barriak altzora ura eskutik eskura
Eta espazioan jarraituko dugu. Skywalker familia, Obi-Wan Kenobi, Palpatine, Padme, Han Solo, Chewbacca eta horiek guztiekin. Izan ere, gaurko egunez, 1977an estreinatu zuten Star Wars sagako lehen pelikula, Star Wars laugarren atala, itxaropen berria. Ez dut sekula ulertuko film hoien kronologia. Laugarren atalarekin hasi zen, gero 2 hamarkada beranduago lehenengo atala izeneko pelikula bat estreinatu zuten, haze nolako zorabioa. Begira, gaur pelikula honen omenez, arrotasun frikiaren mundu eguna da. Ja. Zergatik egiten dira barre, ni ari naiz Star Warsen laserreko ezpata hoiekin, zerbait jakingo banu bezala, baina tira. Horrela, nazioarteko egunak aipatuta, gaurko gaiak aurkezteko moduan gaude. Zer dakar gaurko bigarren kafeak? Zerua hemen liburuaren horrietan murgilduko gara, Oiana Arana idazlearekin. Puri-purian tarteare izango dugu, astlenero bezala. Ea, ez dizkiugun gomendioak elkarri lapurtzen, ze gaur goizean egonda saiakeraren bat. Eta Enhanced Games, joko olimpiko moduko hauek duela ordu batzuk hasi dira, beraz, horren inguruan hitz egingo dugu. 4 hilabetez, artifizialki indartutako atleta, igerilari eta alterofiloek organismoaren mugak eta errekor legalak gainditu beharko dituzte Las Vegasen. Tira, decepzioa izan da nagusi lehenengo jardunaldian, kontatuko dizugu. Entzuleok, maiatzak 25 ditu gaur, eta astelena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Entzuleok, zuekin Jun Erromateti Ibarguren, egunon? Egunon. Eta zuekin Noa Gaztainago Jarbide, egunon? Ui, oren, Noa Gaztainago Jarbide, egunon? Egunon. Eta hemen ja faderra jetxita zegoela ikusten ari zena. Beti. Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Ze elegantziarekin altxatzen duen eskua hor, abixatzeko, ei. Falta da zerbait igotze, Bai, ez da? joder. Goiuri zeizarandi, egunon? Egunon. Entzuleok, menizketan ari zizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak, 1180 garrena du, goizak 11:21 minutu, gu 5 urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan segituan txatari begira, eta segituan gure maite dutak zuekin elkar banatzeko asmotan, esandakoa. Ongitorri guztioi, naiz irratien zarete, bai, bigarren kafean. Ze Junet eizu gustatzen? Ez, bapatean, astelen goizak da, ez da? Bai. Eska, malenen ahotsa bapatean entzutea harritu nago. Bizitzauek zuri dazten. Horixe, egun hon, bizizeate galdetzen du Gorka, kostiralean zure besarka da faltan botan hon inigo, da nora joan zinen Gorka. Egia da, gauza piloa jaso bar genuela topik antzokien esan ezinen kontzertuaren ostean, eta gurtu nituen hor azkar batean batzuk, baina faltzeko orduaren mugan genuen, antzokia ustutzeko ere bai, eta ikusi genuenean eneritz Arantzabeia, nireren bizkia merchandisinarekin eta moldatzen zela trastea jasotzera joan nintzen Gorka, ikusi zintudanan urrunean, baina pena.
Nere maite duta da, asteburun, ze ona, ostiralen esan ezin, ikusi dudan kontzertu honena dio Gorkak. Larun batean Azpeitian elektrotxaranga txapelketa herrikoia eharra atzo, igande Alkizan naturaren doinuek jaialdian, ze polita. Ta Julen Alonso egontzan, eta ze emozionantea. Ia bete Gorkan, erasteburua intensoa izan da, zure ere, ez pentsa, Zago nuke. Egunon nekane altzela, ize ederra Alkizati bueltan Tolosako kalen topatu non desantzidan. Kaixo, ni naiz nekane, ole ere, nekanek dio, astelenon. Kaixo, Gorka, atzo plazerra zu ezagutzea. Gorkak dio, upa noa eta Xabi, eta eneko gaur ez dago hemen, eneko gaur jai dauka. Dantza 86, bueno, oia eskutati joan zeigu, erabat. Zelanoko lana intzuten Xabi, eneko eta Anoa eta Imanolek ostiralean, bueno, hori ikusteko dago. Lana egin zutela, bai ez da ezakegu, zelakoa egin zuten ona edo txarra izan zen, hori ja beste kontu bat izango da. Egunon gaztiak indiokerrek, egunon guztioi, esandakoa, hementxe garela, astelenari orpei honena jartzeko prest, giro ederra dago, akaso beroxa mar gaur ere, temperaturak gora datoz, ezta? Baina, tira, oitu beharko dugu, hemen, ze oiuri, jake jaka, ezta? Ja marmarka. Ez da izue, ze asteburu txarra pasaudan, buruko minarekin eta, bapateko temperatura igoera honekin, esan behar dizuet, pasaden larun batean, ezkontza batera joan nintzela, berokiarekin eta botekin, eta larun bat honetan 37 gradu egiten zituela Tolosan. Orduan, nago pixka eta astoratuta. Berri hon badauka zuretzat. Gaur temperatura ez da 33 gradutatik igoko. Baina... Asko ere ez da jetxiko minimoak hoi da. Aurreko betzantzun bere maksimo 28 Bai, 28. Bida, gaur, zure maksimoa gaindituko du egunak, eguerdiko 12etan. Justu, bigarren kafea gurtu da esango diogu entzulei. Bier goizeko 10:05 28 gradu. Bida, goza bat esan barizut eta ularria da, 33 gradurekin, ez dut, ez da kroketa bat jateko gogorik izango. Ez, Larria da. Hola gaude, Bai. bizitza, Jo. Bizitza gogorra, Bizitza gogorra da. Ezin ziteken aurreko ezi. Triste, Tira, maite dutekin egingo dugu bidea, hemen, zer dien diokerrek, etzinean pasa Gorka, nola, Arraguako jaietatik etzinara pasa, denerako etzina eman Gorkari, Arragua oihartzungo auzo bat da, eta Gorkak dio, danetara ezin oihartzunean garraio jarri, bestela nola joango naizenik, claro, Gorka garraio publikoan Euskal Herritik barrena kultura konsumitzen dabil. Garraioa badago, justo Arraguara, oihartzunen dagon topo parada bakarra Arraguan da, eta ez hartu oihartzungo plazara juteko asmoa balin badukazute, kilometro batzutara geldituko zate. Gorkak erresa dauka Urretxutik Donostiraino aldiriko trenetan, han paseotxo bat eman, eta Eusko tren hartu Arraguaraino. Perfecto. Nik uste du Gorka 3 ordutan dantzarela. Alegia, guk Madrilen Sahararen alde jotzera taratu genuena, zuk Urretxutik Arraguara taratuko zenuke. Baina, baizu, ondo. Bai, giro edarra zegoen. June, zure maite dut azin da? Nere maite duta da telesel batek ikartzen dizkitenean, igual noiz baitentzun da nituna bestia, baino kaso askorik egin ez dietenak. Eta orain, gehiago entzuten hasi naizenak, ze azkeneko astean pasazait pare bat abestirekin, adibidez Elton Johnen The Beach is Back abestia, batean aurreko astean ikusi nun telesaian atera zen asko gustatu ditzean, eta egun hauetan nahiko itxentzun dut. Eta hoxe da, nire maite duta motz-motz eta simple. Es difícil, pero vamos dando los pasos. Noa, zure maite dut azin da? Nire maite duta da asteburu hau. Larun baten jungina lagunak tani Antxontegerian ikuskizuna ikustea. Eta, egia esan plan polita izan zen, desberdina gaina. Eta, baita irtzai polita dela zure herriko pertsona bat, aspalitik ezagutzezuna ikustea, olako ikuskizunak iten. Eta, Tolosako jende asko zeon gainea, eta plana desberdina eta polita egia esan, eta jende asko ontzan. Eta gero, ganden jo nintzen, ondartzan pasan honeguna, eta super gustu egia esan. Nola bizi ematzuk. Xabi Arrita, zure maite dut azin da? Nire maite duta baino da anekdota bat, asteburukoa. Ados? Larun batean joan nintzen ama eta arrebarekin goizean erosketak itea, arropa armario pixka renovatu behar nulako, eta betiko gauza pasazan ez, ni joan erostea, eta denak boltsa batekin atera. Eta gure lehenengo misioak arragonukan, zala kamiseta beltz bat erosi, gutxienez bat, erostela 2. Atera ginen zapatia, galtza, kamiseta,
baina kamiseta beltza esan etxera itxi. Ez genuen erosi. Baina, bira errexia dela kamiseta beltz bat, oza. Bai. Uste dut nire arazoa dela kamiseta guztiak beltzak diela. Jungian, objektibo batekin, kamiseta beltz bat, eta gero ja gainerakoak, eta erosi genuen gainerakoa, eta kamiseta beltzaik ez. Jo. Badakizu, esan ez zinen kamiseta beltza erosi. Ez dago taiarik. Ba, gehiatera pasko dia. Iritsiko da momenturi. Ni bili nintzen Sahara Festen Madrilen topatu nahian beltza etzen kamiseta bat, eta beltzak ziren da. Nik esango non beltza dela kolorea errexena aurkitzana, ez da? Bai, egon bazauten. Bai, vale. Egon bazauten baina ez genuen erosi. Bai, osea, gero liatu egitezea eta... Bai, ez datu egiteke totuak zeatela, edo nola diagnostikoa. Hori aspaldi bai ez datu. Go, Juri ez eizarandia, zein azure maite duta? Ba, nere maite duta da, naiz eta bero itogarria zegoen atzo, ba, azkenean plan politia egiteko aukera izan nuela, eta ba, horixe nere maite duta. Egin nuen plana, ezin dela kontatu, sekretua da, egin nuen plana politia izan zela, eta horixe, ba, eske ezin da kontatu. Ba, gauza, esango izut, zure maite duta da... Erra maite duta. Maidu. Erdia, bale, barduan osatzeko esango dut, pixkat urduri nagoela, utzi ditu dalako bi margolari etxean, nire etxeko ateak eta margotzen, eta etortu behar dizuet, lehenengo aldia dela, horrelako zerbitzu bat kontratatzen dudala, eta nire etxean, eta bata eta beste. Eta orduan, gaur aritu naizela, goizean oso urduri ez nekirako nola jokatu. Hau da, joan naiteke lanera zuek hemen utzita, ez, bai, eskaini behar dizuet gosaria, badaukazute, gero zerbeza eskaintzen badizuet ondo, edo gaizki dago hori, zelanean ari zarete, dago urduri, kudeak eta honekin. Zaiti, inoiz gertatu. Eta orduan, orain etxean daude, eta gero joango naiz bisita egitea. Eta dakit. Ados. Ba, nik maite duta ere asteburuari eskeniko diot, ondo baderitzo zue, egia esan asteburu potente izan da. Nahiko xixio egin dauzten dizuten horietako, ostiralean kontzertu berezia genuen esan ezinekin topiken, hor Gorkak aipatu du bertan egon zela, lan desente hartu genuen kontzertu hori berezi egiteko, eta horrengo goizean goiz, Janira Arantzabe gurekin zetorren, postal kolekzionistak taldearekin, Madrilen Sahara Libre Festen abesten genuelako, Ribas de Bazia Madriden, eta oso asteburu politi izan da, oso giro polita daukagulako, bi taldeen artean ere jende asko berbera gara, eta oso familian aritu ginen, Ander emazte eta aurrekin etorri zen, eta oso gustora. Eta oso polita izan zen, ez dakit, nik hainbestetan kointzitu ez dudan, edo esan euskal artista nolabait miresten dituzun horiekin topatzeko errexago izaten dira bideak, hemen irratian izan ditugu haietako asko, Saharari kantari ere bai kursalen, bai Euskalduna Jauregian ere haietako askorekin izan gara, eta nolabait gure eszena bada saretuagoa eta txikixagoa, baina bai, bertan iritsi eta segituan ari zen kantuan Luis Ramiro, gerora orain entzuten ari garen Marwan bera aritu zen kantatzen, antzegoen Pedro Guerra, bertan bizi dena gainera, Luis Pastorrekin aritu nintzen izketan, 73 urte ditu, gogoran dute haren bideo mitikoa, galdetu zioten, donde están los cantautores, ez non dira kantautoreak, non dago borroka kantua, eta oso erantzun ederra eman zuen, Willy Toledorekin izketan aritu ginen, eta dena oso polita bazen ere, maite dut ez bat ere, izan zuen gure bisitak, ze euskal talde bakarra izan ginen bertan, eta ederra izan zen, pixkate herri zapalduia referentzia egitea, Palestinari ere abestu genion, jendea tope zegoen, batzuk euskaldunak ziren, asko ez, eta hortxe babesa ematen, eta oso gustora, baina guk bukatu orduko Willy Toledo berriro agurtu genuen, eta aurpegi xelebrea jarri zigun, zijoalako kontatzera eta salatzera, ordu batzuk lehenago, nik oraindik ikusi gabe nituen irudi hauek, baina Bilboko Loiuko aeroportuan ertzantzak izan zuen jarrera erabat oldarkor neurriz kanpoko hori, eta bapatean xufle guztia
ustu zitzaidan, hain gustora, hain zoriontsu eta hain... ez dakit nolabait euskal ordezkaritza ere izaten Espainiar estatuko artista mordoa biltzen zituen jaialdi handi eta eder horretan eta Sahararre askatasun aldarrikatzen zuen jaialdi horretan, eta bapatean zure poliziak, zure zergekin eta zure gobernuak, ez dakit nolabait elikatzen duen poliziak jipoitu izana, La Flotillako edo, bai, ontzidiaren, kide horiek, izan zen, Jesukriston zaplastekoa, urren gorduetan irudi gehiago ere ikusteko aukera izan dugu, izan dira honen inguruko nahikoa salaketa, sare sozialetan ikusi dugu, manifestazioak izan dira, baina bai, nire maite dut eza zergatik sentitu behar dugun bai etxean eta bai etxetik kanpo lotxatuta gure poliziarekin eta jaurlaritzaren jarrerarekin, eta batez ere pixka bat gauza normaletara joan da. Ze uste dut gauza asko azter daitezkela, eta aipatu du Bingen Zupiria segurtasun kontseilariak aztertuko dutela. Nolabait egin beharrei eta protokoloei helduta egin diren gauzak, eta akaso bera adierazpenak ez dira gertatutako guztian okerrenak izan, honenak ere ez dut esango, baina ardura hori behintzate hartu du. Ez dut ulertzen zertarako ertzainak egon bartzuen horrelako harrera batean, baina batez ere ez dut ulertzen ertzainak bertan egon behar baldin badu, ertzain diren pertsona hoiek zergatik ez dauden txalotzen. Horrelako bidaia, horrelako bidea, horrelako aldarrikapen eta horrelako borrokan egon diren pertsonak. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen gure artean, gure entzulen artean egongo da ertzainaren bat, seguro, ze badaude, eta espalin badaude kontaiezu zuek, ez da git, denok aipatzen dugu inoiz, ez, badaut lagun bat ertzaina dena, eta horrelako kontuak, ez. Josu ofizinatakoa. Josu ofizinatako zuen koinatua edo laguna, ez. Bai, denok ditu, gertu, baten bateki, igual ez, baina bai, badago, ez da. Zergatik ezin duen ertzain talde bate joan aeroportura eta jarri albo batean eta txalo egin flotillaren jende horri. Txalo egin! Nondik atera zarete? Zer dago zuen buruan adostuta omentzegoen ze hori kontatu du segurtasun sailburuak. Iritsiera, ongietorri konzentrazio bat, Israelgo estatuak egin dituen gehiegikeria, barrabaskeria, eraso sexual eta torturak salatu eta ongietorri egiteko konzentrazio batean zergatik ertzainek egon behar duzuen ostiak ematen eta ez txalo egiten. Ez dut ulertzen. Zein da zuen gizartean ontzaudete zer egiten duzu zuen bizitzekin? Zein dira zuen seme-alabak, emazte, senar, lagun, koinatu, amona, guraso, lengusu? Zein zarete gizarte honetan? Eta non zaudete gizarte honetan? Ze zuen esku espadagoen erabaki bat baldin bada, agertu beharko zenukete Bingen Zupiriaren dimisioa eskatzen ark eskatu duelako zuek ostiak ematea. Uste dut ez dela hori gertatu. Sentsazio hori daukat. Zupiriak ez duela esan garai batean Kabakas hiltzen utenean bezala ertzainok. Hiltzen utenean Kabakas. Entrat con todo. Ares, segurtasun sailburu zen hartan. Uste dut, Zupiriak ez duela esan, eman ostiak nekatu arte, eta eraman zakurba bezala lotuta lurrean, osasun zentro batera, flotilla delako kokide bat. Eta hori esan ezpadizue, erabaki hori, fascistak izateko, arduragabekeria hori zuek hartu duzue. Eta honek, azalpenik beharko du, uste dut, sailburutik asko zaratago. Ertzaintzaren bozera mailak ere, zerbait esan beharko du. Baina oskoz aratago noa. Akaso gure lagun ertzainei, Josu, ofizinatakoari eta beste hainbati galdetu behar digu, ze hostia egiten ari zareten. Nora zoazten. Zar nahi duzuen gizarte honetan. Ze bestela oso zaila izango da zipaioa kormara esaldi zaharroiek gaur egunerokoan ez izatea. Ezin da jasan egiten ari zaretena. Eta kaso, zoritxarrez entzule gutxi ditugu zuen artean, baino dauzkezuenak, daudenak edo gertu dituzuenek, galdetu hau, zein den zuen papera gizartean, non zaudeten. Uniformeak entzen duzuenean eta uniformea jartzen duzuenean ere. Dejé una nota encima de la almohada. Tu monstruo del armario era mentira. Pasaron más mujeres por mi vida,
Ya siempre miro en todos los armarios. Eta ala eta guztiz ere nahi nuke maite dut tarte hau amaitu alde positiboarekin. Herri zapalduen kontrako festa ikaragarri izan zen Ribasen, alderdi komunistaren feudori izan den espazio horretan festa asko egin dira fasismoaren kontra. Hau ere izan zen Marokoren, Espainiaren, alderdi sozialistaren, aipatu dut leno Rodolfo Ares, eta Aresen garaiek ere gogoratzen digute. Hemen kare biziaren garaia eta gogoratzen digute Sahara herriaren traizioa. Baina nahi nuke geratu alderik ederrenarekin, Luis Ramirorekin, Amparanoiako Amparorekin, nahi nuke geratu Rocío Saizen show Moskor xelebrearekin, nahi nuke geratu Marguanen kantuekin, eta nahi nuke geratu kontatuz euskal talde bakarra izan ginela bertan, baina ederra izan zela sentitzea gu herri zapaldu ere bagarena eta batzutan ertzaintzagatik zapalduak garen herri honek kantatzen diela beste herri zapalduei. Los mejores desengaños son las noches de una noche cuando juegan dos extraños a quererse medio en serio y sin reproches. Tú haz como si me conocieras. Yo fingiré que me conoces. Eta maitzeko, maite dut bat gure Instagrametik iritsi dena. Gaurko nire maite duta larun bat eguerdian Toni Romenger mitikoa Markina Xemeñen bere emaztearekin eta beste 3 bikoterekin biziletan zebiltzala. Terraza batean trago hartzen. Bueno, bentsa, Toni Romengerrek Euskal Herrian garaipen batzuk eskuratu ditu, ziklista suitzarra handi izan zen, eta ziklismo oso presente izan dugu gure errepidetan egunotan, Toni Romenger ere aipatuta egingo dugu gaur aurrera. Xabita, Noa, gero ikusiko dugu elkar, zoazte datozen egunetako eginkizun eta bestelako lanak aurreratzen. Hala, bai. Agur. Gero arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bright light city, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. There's 1,000 pretty women waiting out there. They're all living the devil may care, and I'm just a devil with love to spare. Badago leku bat non dopina ez den izkutatzen, ospatu egiten den. Badago leku bat non kirol prestakuntza entrenamendutik haratago doan. Badago leku bat zeinetan sariak ez diren dominak, milioiak baizik. Nola ez, leku hori Las Vegas da. I wouldn't sleep a minute away. Oh, there's blackjack and poker and the roulette wheel. A fortune won and lost on every deal. Duela ordu batzuk hasi dira Enhanced Games deituriko kirol probak. Naiz eta baten batek esango duen kirol proba izena ere ez dela egokia egiten ari direna deskribatzeko. Baina zer demontre dira orduan Enhanced Games, Jone Inigo badakizu zuek? Nik Enhanced Games entzun da pixkat, ustez, suma ezakedala. Hartzen diozu, zerbait. Bai. Bueno, labur eta azkar azaltzeko, esan dezakegu, dopinaren joku olimpikoak direla. Luzeago azalduta, izango litzake, joku hobetuak, ingelesez Enhanced Games, nazioarteko kirol ekitaldi bada, non atletek ez zuten droga probarik izango, eta are gehiago sustatu egingo den errendimendua hobetzen duten sustantzien erabilera. Hori bai,
Sustantzia horiek FDAk, hau da Amerikako Estatu Batuetako drogen federazioak homologatutakoak izan behar dute, eta medikuek gainbegiratuta erabili behar dira. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Testosterona enatanoa, testosterona zipionatoa, testosterona propionatoa, sustanona, testosterona dela baita ere, testosterona gela, metenoloa enenatoa, hau dala primobolan, nandrolona dekanoatoa, dekaduratbolin, estadioi partxea, estradiol kapsulak, progesterona krema, progesterona kapsulak, giza azkundearen hormona, EPO, darbepoetina, meldonium, modafiniloa, anfetamina gatz mistoak, klamenoa, anastrozola, HCG, MHG, insulina, eta ulertu duzu zerbait? Ez. Bueno, ba ez. Bueno, baina, drogak, ez? Bueno, baten zauz ez, nandrolona eta EPOa, eta nahiko mitikoak dira. Mitikoa da, ez? Bai. EPOa, eta, bueno, bai. Ba, hauexek izan dira, goi mailako nazioarteko 42 kirolarik hartu dituzten drogak. Bereziki atletak, korrikalariak, igerilariak eta alterofiloak izan dira. 30 gizon eta 12 emakume. Ez da drogetan ere, ez dago parekotasunik. Ez hemen ere arrakala, Abu Dhabiko luxuzko hotel batean egon dira 25 astez, dopin hau ingurune kontrolatu batean probatzeko. Hauxe dio Guido Pelaez doktoreak, irakaslea eta kirol kardiologo eta sortzetiko kardiopatiako kardiologo nabarmena denak. What's important to understand is that the Enhanced Games are not just a sports competition with an event every year. It's a scientific program. We're doing a study here. And this is not only for the athletes. This is really to develop and find out what keeps us young, active and healthy. So the question isn't simply what the body can do. When perception drives acceptance, it's perception that dictates what is considered fair and what isn't. Ba, horixe da, entzun duzue Guido Pelaez doktorea, berak aipatzen duena da, hau ez dela kirol proba bat baizik, urtero errepikatuko duen kirol proba bat baizik eta esperimentu zientifikoa dela. Hemen badagoela interes mediku bat, zientifikoa, ikerlarien aldetik, eta aipatzen du gauza bat oso garrantzitsua dela gaztetasuna aztertzeko ere balioko duela. Geroago aipatuko dut, baina hori da azken urteetan, ez da Silicon Valley bereziki ez, aztertzen ari diren kontua. Ea nola mantendu gazte izaten, geroz eta luzaroagoan, ez da? Horixe aipatzen du Guido Pelaez doktoreak, esan bezala ez dela kirol proba, esperimentu zientifikoa dela, eta horregatik tratamenduek osasunean izan ditzaketen ondorioak eta mendekotasuna eta tolerantzia garatzeko duten gaitasuna aztertzen jarraituko da datozen 5 urteetan. Eta pentsatuko duzue, ze nik ere hauxe pentsatu nuen hau entzundakoan, eta ze kirolari klase animatzen da ontara, ez da? Beti kirolean aipatu izan da, duintasuna, errespetua, eta norbait dopatzen denean, edo harrapatu dutenean dopatuta, beste kirolariak ere agertzen dira, esanez, hori kirolariekiko errespeturik ez izatea dela, ez? Hori askotan beti entzuten da. Beti entzuten da, hori nola zergatik egin duzun hau, horixe ez dela garbi jokatzea, edo ez dela txukuna, ez dela duina, eta han non bapatean antolatzen dituzten, olimpiar joko moduko batzuk, non droga baimenduta dagoen, eta izena ematen duten kirolari askok, eta orduan, lehenago ondaz hitz egiten ari ginenean Iñigok aipatu dit, mikrotik kanpo, baina hemen parte hartzen badute, izango da, ez aukatelako gaitasunik joko olimpikoetan parte hartzeko ez Iñigo. Hori pentsatu dut, bai. Baina, kontua da, parte hartu dutela joko olimpikoetan, kirolari hauetako askok eta aipatuko dizkizuet adibide batzuk. Christian Gokolomev, olako zerbait, ez dakit oso ondo esaten barkatu, Greziakoa da, eta orduan, auskera, ez dut dominatuta. 4 joko olimpikotan aritutako veteranoa da, Londres 2012, Rio 2016, Tokio 2020 eta Paris 2024 bihurtu da joko hauen antolakuntzaren ikur nagusietako bat, eta hemen aipatu behar da, ez soilik, ez dutela erabili soilik, lehen aipatu ditugun testosterona, epota gauza hauek, baizik eta baimendu dituztela baita ere, beste mota bateko hobekuntzak adibidez,
bainu jantzi hauek 2009an Joko Olimpikoetan debekatu zituztenak, azkarrago igeri egiten laguntzen zutelako, hoiek hemen naiz eta zirkuito ofizialetan debekatuta egon, erabili izan dituzte, eta bainu jantzi hoien horrela, ez dakit, promotoretako bat izan da Christian Gekolomoev. Hori, aipatzeko bat, baina gehiago ere badaude. Hunter Armstrong, Amerika Estatu Batuetatik ustekabe handienetako bat izan da joko hauen antolakuntzan, 2 aldiz domina olimpikoaren irabazlea izan da erreleboetan, Urrea Tokio 2020an, eta Parisen 2024an. Baina, berak, entzun hau, erabaki du sustantziarik gabe parte hartzea joko hauetan. Ze antolatzaileek ere hori argi esan zuten. Guk baimentzen ditugu eta sustatzen dugu sustantzia hauen erabilera, baina ez dugu inor derrigortuko erabiltzera. Zuk izena eman dezakezu kirolari bezala eta ez dopatu. Hunter Armstrongek esan du sustantziarik gabe parte hartzea erabaki duela, eta badakizu zergatik Los Angeles 2028ko bidea finantzatu ahal izateko. Eta uste dut honek ere eman barri ligukela hausnarketarako bidea, ez da? Kirolari batek Urrea irabazi duena Joko Olimpikotan, aurreko ediziotan, joan nahi duena urrengo Joko Olimpikoetara, finantzak eta laguntza behar duela. Finantzak eta laguntza behar du, eta dirua behar du laguntzeko Joko Olimpikoetan. Uste dut hori badela hausnartzeko modukoa, eta ziur horren inguruan gure kirolariek ere asko dakitela, ez? Dirua behar da, horrelako ekitaldi, nazioarteko ekitaldietan parte hartzeko, baina gehiago ere badaude Ben Proud, Erresuma Batua, txapeldun orde Olimpikoa Paris 2024an. Zilarra irabazi zuen 50 metro librean, eta partaide izan zen bai Rio 2016an, bai Tokio 2020an. James Magnussen, Australiarra, 2 domina olimpikoren jabe, zilarra Londresen eta brontzea Rion. Proiektu honekin publikoki bat egin zuen lehen kirolari ezagunetako bat izan zen, baina gehiago ere badaude, ez egit Isabela Arzilla, Kolombiako ordezkaria izan zena Rio 2016an eta Tokio 2020an, edo Andrei Govorov, Ukrainarra, 50 metro tximeleta estiloko munduko errekordun mitikoa eta diploma olimpikoa, bai Rion eta baita Londresen ere, hori igeriketari dagokionez. Atletismoan aldiz, Emmanuel Matasti adibidez, Liberiakoa, bere herrialdea 3 Joko Olimpikotan jarraian ordezkatu duen abiadura lasterkaria, Rion, Tokion eta Parisen, edo Clemens Muñai, Hegoafrikarra, 200 metrotan aditua, lehiatu dena bai Rion eta bai Tokion, edo Fred Kerley, Amerikako Estatu Batuetakoa, gaur egungo atletismoko izen handienetako bat, txapeldun orde olimpikoa izan zen Tokion eta brontzezko domina lortu zuen Parisen. Kokapen kontrolak saltatzagatik zirkuito tradizionalean zigortua izan ostean, arreta mediatiko handia piztu du txapelketa honetan, baina berak ere esan du atleta garbi bezala parte hartuko zuela, ez? Hau da, dopatu gabelena aipatu dugun beste Hunter Armstrong bezala. Alterofilian ere, pixu jasotzean aritu dira hainbat ezagun, Beatriz Piron, Dominikar Errepublikatik, Latinoamerikako alterofiliako ikur handietako bat, 4 Joko Olimpikotan parte hartu du, Londres, Rio, Tokio eta Paris. Edo Kanadatik Boadi Santabi, eliteko pixu jasotzaile kanadarra. Geratu zen 4. postuan Tokio 2020an, hortxe ia podioan, Parisen ere aritu zen. Lady Solis, Kolombiarra, Pekingo jokoetan zilarrezko domina olimpikoa irabazitakoa, eta gero Rion ere parte hartutakoa, beraz, olimpiarrak dira, hau da, ez da, nere ametsa beti izan da igeriketa irabaztea, baina ez nabil, ez da nere herrialdeko selekzioarekin, baina dopinak aukera emango dit horretarako, ez, pertsona guzti hauek iritsi dira Joko Olimpikoetara, eta badakigu Joko Olimpikoetara iristea ez dagoela guztien edonorren esku, eta askotan oinarritzen garala dominetan, baina iristea bera ere, Joko Olimpikoetan parte hartzea, badela sekulako garaipena. Beraz, hemen parte hartzen ari diren kirolariak, dira kirolari profesionalak, eliteko kirolariak, eta, arrazoi batengatik edo beste aipatu dugu, batzuk finantziazioagatik, beste batzuk agian interes zientifikoaren gatik baita ere, eta beraien gorputzak noraino iritsi daitezken ikusi nahi dutelako, erabaki dutela parte hartzea. Eta protokoloaren zatitxo bat entzungo dugu, protokolo medikoaren zatitxo bat, ze interesgarria da. Enhancements will improve the performance of these top athletes by maximally 1 or 2, maybe 3%. But then there's so many other factors who come into play.
Hi, Emily. Hey, nice to see you. Hello. During this study, we really got the balance right between using these enhancements to give benefits to the athletes. Bueno, aipatzen dute hemen, aritu dira esan bezala lehen Abu Dhabiko luxuzko hotel batean probak egiten, berez, atleta honenek, elitiko atletak aurre ikusten zutela, hobetu dezaketela beraien errendimendua gutxi gora bera eguneko 2 edo eguneko 3. Hau oso garrantzitsua da, eta hau azaldu dute, joko hauek ospatu baino lehen, ze jende asko zegoen uste zuena, ez dakit, 100 metroko errekorra Usain Boltena, 9 segundo eta ez dakitzen bat balin badago, joko hauetan dopinarekin bapaten norbaitek egingo zuela 5 segundotan, ez? Eta ez da horrela, ze aipatzen dute, ez? Beste faktore gehiago ere badaudela We really got the balance right between using these enhancements to give benefits to the athletes, but also being careful to assess the risk for individual safety. Whenever my heart rate increases, like for me, I always struggle with the beginnings of panic. Let's do an ECG. Well, this looks absolutely normal. Cool. Entzun dugun zatitxo honetan, igerilari bat dago probatan, eta berak aipatzen du, bere kezka nagusia dela, batean horrelako zerbait, horrelako drogaren bat, edo sustantziaren bat hartu ostean, bere kezka dela, bihotza hasten dela abiadura azkarragoan, eta horrek sortzen diola nolabaiteko antxietatea, eta hori kontrolatzea dela, bere helburuetako bat, eta medikuak orduan, aipatzen du, esan dugun bezala, gehienez 2 edo 3 hobetuko dela beraien errendimendua, zeko dopinaz pentsatzen dugunean, eskandalu ez pentsatzen dugulako. Dopina hitza entzuten dugu eta zer etortzen zaizue burura. Txirrindulariak, kanporatuak izan direnak, Frantziako Turretik. Kameren aurrean negar egiten duten atletak. Kendutako dominak, hori ere gertatu izan delako, harrapatu dugu, eta ala, zuk buruzko domina zenuen herrion, baina kendu denboraldi bat ez gelditu behar izatea, eta... Hori da, hori etortzen zaigu burura, baina kontua da, Enhanced Gamesen sortzaileak, beste zerbait esaten dutela, bereiek esaten dute, arazoa ez dela dopatzea. Arazoa dela gezurra esatea. Proiektuaren atzean Silicon Valleyko inbertitzaileak daude, gehiago bizitzearekin, gutxiago lo egitearekin eta giza gorputza jakeatzearekin obsesionatuta dagoen jendea. Mugimenduak izena badu biojakina, eta azkeneko urteetan sekulako arrakasta lortzen ari da. Kaloria bakoitza, hormona bakoitza, lordu bakoitza monitorizatzen duten pertsonak, 10 vitamina eta gehigarri hartzen dituzte egunean, gorputza, software bat balitz bezala hitz egiten dutenak, ez? Ikusi ditugu, bereziki Silicon Valleyn daude, eta beraiek aipatzen dute, nik hartzen ditut 3 vitamina, lo egiten dut kamera hiperbariko, ez egin dola esaten den, hiperbariko batean, eta horrelan ere rendimendua hobetzen da, eta horrela azala daukat legunagoa, eta ez dut alkoholik edaten, eta baino jaten ditut egunean ez dakitzen bat fruta baino soilik eguzki argitan nagoenean, eta ze horrela, ziur 100 urtetik gora pasako naizela. Hori da biojakina, eta hori da honen atzean dagoen guztia. Eta Enhanced Games oso ondo egokitzen da filosofia horretara, ez? Badituzu kirolariak, punta-puntakoak, beraien errendimendua mugara eraman nahi dutenak, eta badago publiko bat interesa duena horretan, eta beraz, badago publiko bat dirua inbertituko duena, edo behintzat kontsumitzaile potentzialak direnak, ez dakit eta salduko diezunak, vitaminetatik hasi eta eporaino. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet.
Eta orduan zer gertatzen da, baina galdera bihurtzen dela, ez egit, osasun arlotik aratago joan da, galdera filosofiko, ez? Zer ikusi nahi dugu, kirola ikusten dugunean? Talentu naturala miretsi nahi dugu, disiplina ikusi nahi dugu, baldintzeetan, ez egit, nolabaiteko parekotasuna, edo zerbait berezia ikusi nahi dugu. Ikusi nahi dugu, ez egit, mugaraino, bere gorputza eraman duen kirolari bat, ikusi nahi dugu zerbait horrela extraordinarioa, ez? Gure egunerokotasunean ikusten ez duguna, horra iran utziko dute zitute erantzungo galdera horiek, baina galdera filosofo horiek mai gainean daude. Eta orduan zer gertatu da? Duela ordu batzuk ospatu direla Las Vegasen aipatutako Enhanced Games hauek. Eta zer gertatu da? Pixka decepzioa esango dizuet, Ze aurre ikusten zen, aipatu zuten antolatzaileek, munduko errekor bat, marka bat hausten zuen bakoitzarentzat, kirolari bakoitzarentzat, $1,000,000 egongo zela. Eta bestela, lehenengo postuan iristen zirenentzat, $250,000. Nahiko merke atera zaie, ze soilik munduko errekor bat haustea lortu dute. Niretzat, ezakit espero zuten, ezakit, nik uste ere hasiera batean bai izan zela, nik entzun nuenean hau inbertzela esperao zen edo, batean errekor guztiak hautsiko zituztela edo parte hartuko zituzten denak hautsiko zituztela. Ezakit. They get past the 25, Proud still in control. Kolomeev coming now. That world record, 20.88. They're stroke for stroke. Proud, Kolomeev, Proud world record. 20.88 record. New world record. Christian Kolomeev, 20.81. In the final events, we have our first world record. Oh, forget Ted DiBiase. We've got a $2 million man. He wins $1 million last year. He comes to the Enhanced Games and he sets it again. We're another $1 million. What a race. Kontakizuna ere bitxia da. Normalean, Joko Olimpikotako kirol esatariek esaten dute, kontatzen ari direnean, urrezko domina, lehenengo aldia urrezko domina irabazten duela edo, eta datu gehigarriak emateko, 5. domina aurtengo Joko Olimpikoetan Boliviarentzat, edo lehenengo domina 100 metro igerian Argentinarentzat, hemen ez, hemen ari ziren aipatzen, $1,000,000, pasaden urtean beste $1,000,000 irabazi zuen beste proba batean, horrere ikusten da ez, ze garrantzia duen kirolak eta zein ez. Entzun duguna izan da Christian Kolomeev, lehen aipatu dudana, Greziako Joko Olimpikoetako kirolaria, irabazi duela 40 metro igeriketa librean, munduko errekorra zegoen 20 segundu eta 88 zentesimatan, eta berak egin du 20 segundu eta 81 zentesimetan. Hortxe, baina irabazi du, hori bai, rekor hauek ez daude ofizialki ez dira onartuak izango, ez Joko Olimpikoetako agintariengan, ez munduko normalan bezala. Ez rekorretan, ez, baina tira, irabazi du, eta izu, $1,000,000 $1,000,000. Eta gero beste batzuk, oso geratu dira, igeriketan bereziki iruditu zait, korrika ez da hainbesteko aldea, ez dute hainbesteko hobekuntza lortu, baina igeriketan bai, eta gustatuko litzaiak entzutea beste bideo bat, Ben Proud kirolariarena, geratu dela oso gertu munduko errekorretik, gizonen 50 metro Tximeleta. Racing again, that 15-metre mark. You can see the little red mark there. They've got to get up before that. They do so as well. So Govorov off to a slower start, and it's Proud in front. Looking really strong. Ben Proud, his personal best, 22.74. And now it looks like Govorov is caught up. Govorov coming home strong, 22.27, the world record. It's going to be so close on this, 22.32! Ben Proud wins it at 22.32. 5/100ths, yeah. 5/100ths off a world record. Hori, geratu dela gisa joa oso gertu, baina honek erakusten du medikuak aipatzen zuena, ez? Gehienez hobekuntza 102 edo 103 izango zela, eta ezin zela espero horrela batean kirolari guztiek, munduko marka guztiak haustea. Hori bai, nik uste dut antolatzaileek ere espero zutela
$1.000.000 baino gehiagoko, bueno, saria banatzea, ze egia esan, gehienetan geratu dira oso urruti esperotako edo munduko errekorretatik. Eta igeriketan hor badago beste faktore bat, eta da piztina edo igerileku horren uraren dentsitatea, tamaina, alegia zabalera bera eta horrek sortzen dituen urmugimenduak, hor sakonera gereragin ikaragarria doka, eta jantzia bera, arpatu du leno ez, poliuretanozko debekatutako jantzi horiek, hor ja, ez dakit, enjaiste kimikoetatik 2 edo 3 bekuntza lortzen bada ustut ura eta jantzitegian gehiagore lortzen dela, eta hortik, igual pixka bat gehiago lortu dutela, ere, akaso horregatik igeriketan gertuago egon dira errekorroiek edo lortu dira errekorroiek eta beste espazio batzutan, ez? Bai, alterofilian ere, espero zen baietz, lehen aipatu dugune izen horien artean batzegoela Beatriz Piron, Dominikar Errepublikakoa, berak egon dela, 4 joko olimpikoetan egon dena, eta baino ez du lortu, berak ere bere errekorrak gainditzea, eta batzegoen baita ere ikusmin handia sortu duena Thor Johnson, hau agertu zen Game of Thrones telesailan The Mountain parte hartu du. Eta bera agertu da alterofilia egiten, eta bere iritsira 475 kilo altxatzera, baino munduko errekorra dago 510 kilotan. Bastante dago, 475 kilotik 510 kilotara. Orduan, zer gertatu da, pixka decepzio nagarria izan dela, pixka bat horrela... Bueno, inbertsoren zate zain beste ez? Ez dut uste. Poltsikoak behintzat beteta gelditu dira. Bai, eta uste du jende asko aritu dela jarraitzen, eta Las Vegasera ere jende asko joan dela gauza hauek ikustera, online ere streaming bitartez jende askok jarraitu duela, baina gero egia esan kirolaren ikuspuntutik jarraitzen dugu ikusten ez dela izan inolako balentriarik beste jokoetan ez duguna ikusi, hori bai, orain jendea galdezkari da. Honek ze esan nahi du, hauek gutxi dopatu direla, edo benetako joko olimpikoetakoak asko dopatzen direla. Waiting for a lifetime for you. Been breaking for a lifetime for you. Wasn't looking for love till I found you. On the night for love till I found you. Waiting for a lifetime for you. Been breaking for a lifetime for you. Wasn't looking for love till I found you. Goizeko 11:06 minutu entzuleok, aurrera goaz, bigarren kafean hemen naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaur martxoak 18. Arbolak horitzen doaz eta urtsu dator erreka, berrabiarazi dezagun gure azken elkarrizketa. Hala dio Nerea Ibartzabalek idatzitako poema txikiak zerua hemen izeneko liburuaren sarreran. Elkarrizketen oroitzapenek, bizitakoaren memoriek eta sentimenduek bete baitute Oiana Aranak martxoan argitaratu zuen liburu berria. Hasiera batean, aitari eskainitako dolu liburu bat izan daitekeena, horriak irakurri ala, bizitako momentu ezberdinen ingurukoa bihurtuko da, esango nuke behintzat ala sentituko duela irakurleak. Harremanak, maitasuna, damua, loreak, egunerokotasunaren gorabeherak,
baratza eta bertako lanak. Denetarik topatu daiteke esaldi hauen artean, baita zerua ere. Agian arkatza idatzi beharreko, baina ziurrenik boligrafoz edo ordenagailuz idatzitako poesia liburuaren inguruan hitz egiteko gogoa genuenez, eta 74 poema hauen artean murgildu nahi genuenez, gaur bigarren kafea etorri da Oiana Arana Kardenal, egun honetan ongi. Egunon, eta eskerrik asko gonbidapenagat. Oiana, hemen badaukagu normalean sarrera egiteko galdera pare bat duela urtebete etorri zinen, eta errepasatzen egon naiz. Bi galderak erdizka erantzungo zenituela esan zenuen eta bi galderak erdizka erantzun zenituen, baina nik momentu batez zure liburura itzuli nahiko nuke, ze 6. Bada momentu bat dolu oharrak dagoen poema batean, 6. oharrak dio, ni hiltzen naizenean nolako agurra egitea gustatuko litzaidaken galdetu didate. Lehen kapaz nintzen horri buruz berba egiteko, orain ez, oraindik ez. Eta orain, ze bigarren kafeak baditu, bi galdera eta horietako bat hori da. Eta ez dakit, hemendik ateratakoan idatzetako ohar bat izan daiteken, horri inguruan bueltak emanda izan daiteken, ze bigarren irakurra aldian konturatu nintzen guk galdera hori egiten dugula, eta izan daiteke hortik ateratakoa. Bai, hain zuzen ere autobusean idatzen nuen, ni Tolosara etorri nizen aldira autobusean etorri niz bigarren kafera, eta autobusean idatzen nuen bigarren kafeatik bueltan ohar hori, eta geratu zen hor, orduan, badago zuei egindako keinu bat ere liburuan ez, ematen du ezetz, baina gero bizitzak beste leku batean jartzen gaitu askotan. Orduan, presnago, galderei erantzuteko, orain dela urtebete erdizka erantzun manituen, gaur beste erdia erantzuten badut, nahiko izango da. Horiek goiurik egingo izkizu eta sartuko gara gero liburuan. Entzulei gogoraziko diogu, zein diren gure bi galdera ofizialak, lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula egingo duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa, konta dezakela soilik zure bizitzako etapa bat, tarte bat, luzeagoa, laburragoa nahi duzuna, baina etapa zehatz bat soilik, ea ze etapa aukeratuko zanuken, gaur, pelikula batean islatuta ikusteko, hori da galderetako bat, eta bigarrena da, ea nola irudikatzen duzun, edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Oso galdera zailak iruditzen zen. Bai, ez dira bat ere errazak. Egia esan. Berez erantzungo nuke nire azken pare bat urtetako bizitzaren pelikula bat gustora ikusiko nukela, baina nola jakin dudan liburu bat horri buruz, igual gehiegi litzateke, orduan, uste dut haurtzaroa jasotzea polita litzatekela, haurtzaroko udarak jasoko balitu, igual pozik geratuko nintzateke. Eta hiletarena, ez dut asko pentsatu, egia esan, honen inguruan, baina, uste dut, gustatuko litzatekela izatea zerbait nahiko intimoa, eta ez izatea oso, nire inguruko jendeak eola burokrazia gehiegi eta buru hauste gehiegi ez izatea, ez joan behar izatea tanatorio batera, eta, lasai egotea, eta, triste egon daitezela, baina ospa izatela ere apur bat, nire lagunak izan behintzat. Oso ondo. Galderak orain ja ezerdizka, bain, guztiz erantzun da. Erabat erantzun da. Bai, Oiana, lehenik eta behin galdetu nahiko nizukela pixka bat martxoan aurkeztu zenuen liburua. 2 hilabete pasa dira ordutik nola sentitzen zea, nola jonda dena? Egia esan, liburuaren idazketa prozesua nahiko gora beratsua izan da, edo fase asko izan ditu oso diferenteak elkarrengandik, eta egia da, bukatu nuenerako oso adiskidetutan nengoera liburuarekin, eta oso sentsazio polita neukala. Eta esaten nuena, nila lasai gelditu naiz honekin, orduan jendeari gustatzen baldin bazaio oso ondo, eta ez baldin bazaio gustatzen, nik hau egin nahi nuen, beraz, hauxe zen nekarrena. Orduan, sentsazio horrekin atera nintzen plazara, eta horrek eragin zidan lasai egotea ere bai, ez? Nire buruarekin lasai nengoen, edo apur bat egin nahi nuen horretatik nahiko gertu sentitzen nuen liburua, orduan lasai atera nintzen plazara, eta gero azken 2 hilabeteetan oso harrera goxoa izan duela iruditzen zait, jendeari oro gustatu zaiola, edo niri esan didatenek entzat hori esan didate, orduan inporta zeguna hori da, zehatzetik ibiltzen direnak, ez ditugun ezen zuten, orduan egongo da, norbait ez zaiona gustatu, eta normal iruditu litzaidak ere bai, baina oso harrera goxoa izan du, oroar jendeari gustatu zaio, jendeak oso mezu politak bidali dizkit, orduan egia esan oso pozik nago, bai.
nik esan behar dut, bi aldiz irakurri nuela lehenengo asentada batean irakurri eta ez zitzadalako nahikoa eruditu, malkoren bat edo beste ere erori zitzaidan, baina agian esan daiteke ez, aipatu dut, dolu liburu bat bezala irudikatu daitekena hasiera batean, agian ez dela doluan bakarrik zentratutakoa, nola deskribatuko zenuke zuk zer den? Bai, niretzako ez da doluari buruzko liburu bat da, dolu batetik abiatzen den liburu bat, ez? Dolua ez da gaia, da abia puntua. Eta uste dut hor badagoela ñabardura interesgarri bat liburua ulertzen laguntzen duena. Azkenean kontatzen dena da, minetik pozerako bidaia bat edo ez, abia puntua bada, uraita hilda, eta hor dagoen emozio zurrunbilo hori, baina aurkezpenetan eta aipatzen nuen, ez? Liburu hau deskribatzeko esaldi bikain bat izan daitekela, guraita hilda, baina nik erosketak egiten joaten jarraitu behar dut, ez? Orduan, bada eguneroko bizitza baten kronika posiblen artean bat, eta tartean pertsona hori dolu prozesu batean dago. Orduan, itzultzen da minera, edo mina agertzen da, noizean behin, eta bere lekua okupatzen du, baina tartean, eguneroko gauza arrunt eta ez arrunt pila bat gertatzen dira. Orduan esango nuke dela minetik pozerako bidaia bat, ze bukaera aldera iritsi ala, gero eta min edo momentu ilun gutxiago daude, naiz eta agertzen diren edo bentsat beste motibo batzuengatik diren ilunak eta ez hasierako tristura horren ondorioz, eta gero badaude poema batzuk tartean beti minera garamatzatenak, ez? Edo dira poemarik narratiboenak edo direnak, niretzako igual poemarik ilunenak edo tristeenak, edo doluarekin harreman estuena dutenak, orduan badago, minetik pozerako bidaia horretan, noizean behin mina gogorarazten digun poemaren bat, eta nire iruditzen zitzaidan dolua hitz egiteko oso modu logiko bat zela, ez? Doluak, harrapatzen zaitu eta hor zaude, baina tarteka aztu egiten zaizu eta tarteka berriz agertzen da, ez? Orduan apur bat sentsazio hori sortu nahi izan dugu. Orduan ez da dolu liburu bat, ez da doluari buruzko liburu bat, ez da liburu triste bat, esango nuke, bai, tarteka triste egotera eraman zaitzake, baina tarteka pozik egotera ere bai, esan duzu malko batzuk erori zaitzaizkizula, normala, baina esango nuke irribarre batzuk bai, atera ziren esango dizut bai. Bai, gainera badaude keinuren bat edo beste, pertsona ezberdinei hitz egiten edo, gero eta bai, irribarre batzuk ere atera dizkidan liburu bat da. Pixkat montaña rusa horretan murgilduta egoteko modukoa. Sarreran aipatu dut eta poema bat daukazu arkatzaz, boliaz edo ordenagailuz idatzita dagoen galdetu nahiko nizuke, ze jartzen duzu agian arkatzaz idatzita egon beharko luketela. Bai, poema bat dago horri buruzkoa ez, poema, ez dakit nola den, baina arkatzez idatzeko banitu hobeak liateke poemak edo. Bai. Eta apur bat damuari buruz edo da ez, askotan idazten ditugu gauzak argitaratzen dira, eta gero bota dena da, bota liburu guztiak lurrera. Ez da eze pasatzen. Fatxek lan egin nahi nuen, baina. Ez hori... apur bat argiagoa izan banitz, arkatzez idatziko nituzkeen poemak. Hori da, ez apur bat damutik edo batzutan argitaratzen dituzulako gauza batzuk, edo esaten dituzulako gauza batzuk, ero kaso damutzen zarenak edo, ez da nire kasuan liburu honetan, baina iruditzen irudi interesgarri bat, nik nahiko mania sakonak ditut idazketari, gauza askorekin, baina idazketarekin ere bai, eta ni normalean boligrafoz idazten dut, boligrafo urdinez, egia esan, eta ordenagailuan ere asko, baina oso modu konkretuan ere ordenagailuan. Era berean, idatzia poemak eurak, gero nik oharren bidez funtzionatzen dut asko, ohar pila bat hartzen ditut eta oharrak hartzen ditut edonon eta edonola. Ez ninteke arkatzez, mobilean, audio bat, edozein motatan hartzen ditut oharrak. Gero idatzi bai, idazten dudala boligrafoz beti, baina niri poema liburuak erosten ditudanean edo irakurtzen ditudanean asko gustatzen zait oharrak hartzea bertan, azpimarratzea bertan, eta hori bai egiten dudala beti arkatzez. Orduan oso kurioso iruditzen zait, niretzako importanteak diren gauzak arkatzez markatzea, eta gero poemak idazten ditudanean, askotan nire poemak ez izkidala bat ere importanteak iruditzen, beti boligrafoz egitea, orduan, kontra esan hori ere existitzen da. Baina bai, nik boligrafo urdinez idazten dut, aldela bik normala ez naranja fina delako. Bai galdetu nahiko nizukela ze aipatzen duzu, ez? Oharrak hartzen zoaz, datorkizuna apuntatzen zoaz, idazten hasi zinenean,
Zertarako hasi zinen idazten suposatzen dut liburua etzela, helmuga. Ez, nik, orain dela 5 urte beste poema liburu argitaratu nuen, Lazunak askazaletan, eta hori eta gero egon nintzen idatzi gabe, edo, idazketari hainbeste garrantzia eman gabe, esango dugu, denbora tarte luze bat, bai, noizean baina ezten dituen poemak, baina oso kontzientzia, bat ere kontzientziari gabe, edo zerbaiterako izango zirelako irudipenik gabe, edo, eta bai gorde nituela eta hor neuzkan. Eta gero gura eta hiltzenean, nik idazketa guztiz alboratu nuen, etzen izan nire gauza praktikoak egin behar nituen, edo beste gauza batzuk, eta nintzen idazketari lotua egon. Eta gero, hile bate batzuk pasazirenean, eta nire tristuraia beste leku batean zegoenean, bai hasi nintzela tristura horri buruz idazte, baina ez momentuko tristurari buruz, baizik eta iragandako tristurei buruz. Orduan esango nuke ez dela tristuratik idatzetako liburu, ez daudela tristuratik idatzetako poemak, bat bai, baina gehienak direla iraganeko tristurei buruz momentu argitsuagoetan idatzetako poemak. Orduan esango nuke horrek ere beste argitasun bat ematen diola liburuari. Orduan hasieran hasi nintzenean idazten, batez ere neuzkan hori, ezurdura ematen dioten testu horiek, liburuari ezurdura ematen diotenak, edo aprobat tristeak edo tristurari buruzkoak diren poemak, aitaren eriotze ritualari buruzkoak, aitaren gaixotasunari buruzkoak, eta bar. Eta hasieran hori bakarren neuzkanean, ezparekin komentatu nuen igual polita litzatekela argitalpen txikitxo bat edo egitea, poema horiekin, aitaren lagunei banatzeko, edo guretzako zerbait gordetzeko, zerbait familiarra, simbolikoa eta bar. Eta esan zidan baietz, oso ideia polita iruditzen zaiola, horat agertu zen azala, bera ere, ari ginen horretan. Eta gero, batean agertu zitzaidan berriz poesia idazteko presa, beste poema batean ere aipatzen dut. Eta orduan, basi nintzen, Donostian bizi nintzen garai hartan, eta hiriari buruz idazten, ere harremanei buruz idazten, jendeari buruz idazten, eta hori, niri beti gertatu izan zaitu hori, aktibatzen duenean idazketa agertu egiten zaizkidala poemak. Eta gero, hortik gutxira, bizitzan laketa bat egin nuen, edo landaren mura joan nintzen bizitzera, eta orduan bertan poema asko agertu zitzaizkidan, bertako paseoetan, bertako mendibueltetan, bertako baratzan, ez dakit zer. Eta orduan hainbeste poema geneuzkan, esan niola ezpari igual liburu bat izango da, jazte izango ez da, eta orduan jarri ginen, etxango nuke, landaren mura biztera joan aurretik, iriko poemekin, eta orduan argitaletxearekin harremanetan hasi nintzen, eta bar, eta orduan joan ginen erabakitzen zer izango zen, zertarako, zenik hasieran hiriari buruz eta doluari buruzko poemak neuzkanean, joan nintzenean Leireren gana, argitaletxeko editorearen gana, santzidan sondo, maitasunari eta eriotzari buruzko liburu bada, noske, nintzen etxera, liburuarekin haserre, ezin da izan, ez da hau, ez dut hau egin nahi, oraindik hasierako fasea zenez, joan nintzen garatzen, eta beste liburu bat bihurtu da ez, eta lan handia izan da, azkenengo fasean ordenatzea, probat nahi nuen sentsazio hori edo nik sortu nahi nuen irudi hori nola sortu erabakitzea, eta ia bukaeran bidali nionean editoreari berak esan zidan, ez da, lehen zen hori, orduan hartu nuen lasaitua eta bukatu genuen liburua, baina bai. Izan da prozesua apur bat, fase oso diferenteak edukitu. Eta prozesu horretan ez gehitze bidean eta gehiago idazte bidean elkarrizketa asko daudela erreflejatuta esango nuke poemetan batzuk oso era direktoan eta adierazita zer esan zuen batek eta zer besteak, beste elkarrizketa mota batzuk ere badaude. Bada arrazoi konkreturik elkarrizketa horiek gordena izen dituela, zergatik? Bai, dago aproba lotuta liburuan zer hartu dudan egin dudan autu batekin, eta da aproba eta ahozkotik alik eta gertuen egon nahi izan dudala. Iruditzen zait poemetan, eta nik ere asko egin izan dut, erabiltzen direla hitz asko normalen ez ditugunak erabiltzen, ez? Edo jotzen dugula gauza oso handiak esan nahi izatera, eta horretarako oso hitz ponpoxoak bilatzera nik ere egin izan dut, baina egia da azken urteetan probat barrokismo horrek edo urduri edo jartzen nahi duela, eta orduan egin dut saiakera oso handi bat, nik erabiltzen ez ditudan hitzak, edo nik normal gutxi gora bera, edo formal ere izan daiteke, baina erabiltzen ez ditudan hitzak ezabatzeko alegin bat egin dut adibidez horrekin lotuta, nire ahozkoa edo nire euskalkia agertzeko alegin bat ere egin dut, eta zentzurretan elkarrizketak edo jendearen esanak behintzat agertzeko alegina egin dut. Iruditzen zaidarako poesian egoal ez dela inbeste egiten hori, ez? Askotan jotzen dugula oso
kanpo begirada figura horretara, eta liburu honetan ere badago argi eta nabarmen hori, baina iruditzen zitzaidan emozio tonalidade batera iristeko, edo emozio geruza batzutara iristeko beharrezkoa zela zerbait arinagoa, zerbait zuzenagoa izango zena gehitzea, uste dudalako beste leku batetik sartzen zegula ere irakurlea gorputzera, eta bai oso modu kontzientean izan da hori. Daude, bueno, oharretara jo nahiko nuke berriro ze bai izan da asko gustatu zaidan poesia bat, esango dizut. Eta 9. dio, Roland Barthes dolu egunerokoa irakurriten baztenuk gauzak ezberdinak liratekeela, eta gian pixkat bueltatuko gara dolu horretara, ze azalduko zeniguke pixkat eguneroko horren inguruan zer dagoen, zer kontatzen zuen berak. Jo, ez dakit irakurri duzuen Roland Barthesen dolu egunerokoa, euskaraz itzulita dago, oso itzulpen ona gainera, Daniel Sarriugartek egin zuen. Esango nuke, ez goratzen noiz argitaratu zen, iazkoa urte bukaeran edo lako zerbait, eta hor bertan aurkezpenan aipatu zuten Roland Barthesek berak aipatzen zuela doluari buruz ezin dela berba egin, ez bada oharren bitartez, eta da berak bere ama hil eta ordutik idatzitako eguneroko bat, baina eguneroko oso labur bat, eta oso oharren bitartez idatzitako eguneroko bat, aipatzen zuten bertan aurkezpenean nekien, baina txarteltxo moduko batzuetan idatzi zituela, eta gero topatu zituztela, eta egin zutela argitalpen. Orduan iruditzen zitzaidan oso logikoa ez, eta askotan aipatzen da gauza mingarri buruz, edo traumari buruz, edo doluari buruz, hitz egiten dugula oso modu desordenatuan, edo fragmentatuan, eta niri idazkera hori ere asko interesatzen zait, eta uste dut poesia egiteare badela hori ez, zerbait osotasun bat kontatzea, baina oso modu zatikatuan, edo oso modu aukeratuan. Orduan nik liburu hori irakurri izan manu, esaten dut, ezakitegea izango den, esaten gura eta hil bainoren irakurri izan manu, bueno, seguro nik enuke irakurriko, ze elitzaidak hainbeste inportako, esango du. Baina esaten nuen, igual idatzi izango nituzkela oarroiek, edo egin izango nukela dolu eguneroko bat. Ez dakit egingo nukean edo ezen, niretzako egin dudan hau izan da niri logikoena egin zaidanan, nire dolu prozesuan, ez? Esan dudan bezala, nik tristen nagoenen oro arreztut idazten, bai tristurari buruz gero, momentu argitsuetan. Eta uste dut hori izan dela nire tristurarekin edo doluarekin adizkidatzeko izan dudan modua. Orduan ez gara saiatuko Roland Barthes izaten, eta saiatuko Oiana Arana izaten nahikoa lan ematen digu eta honek. Oiana, lehen ere aipatu duzu ez, aizearekin, aizparekin hasi zinenean, honi bueltak ematen portadaia nahiko burura etorri zitzaizuela, portada bada oso argazki polit bat, agian arriskatuko naiz esatera platx osean izan daitekela ondartza bera ez, aipatzen duzulako poesia liburuan behin baina gehiagotan, argi izan zenuten argazkia hori izango zela. Bai, izan zen hori nik oso kuriosoa da. Da argazki bat aspaldi ikusi genuen da, behin gu aitarekin bertara oporretara asko joaten ginen. Eta torri ziren gure izeba oso batzuk bisitan, eta atarazteko guten argazki batzuk normalean, ez ginen argazkiak ateratzen oporretan, 3 joaten ginenean, 3 joaten ginen, eta listo ez. Eta orduan, batean nire ezpak orain dela urte pila bat topatu zituen argazkiak eta bidali zituen familiako WhatsAppera, eta begira zer topatu dudan, aitaren ordenagailuan, zer nik ja superraztutan neukan. Eta aita hileta gero, batean hori, aipatu nionean poemena, zer zidan begira zer jarri dudan fondo de pantalla, eta gutxe zidan argazki hau, zela bere mobileko fondo de pantalla. Eta esan genuen, oso azal ona izango litzateke liburu batentzat, ez? Eta orduan, ja, txorakeri hortatik edo hasi ginen, eta gero ja nik oso serio hartu nuen. Eta egia da, aprobatzailea egiten zitzaidala hasieran liburuaren tonuarekin azal hori izatea, ez? Bada oso azal, ez dakit pikaro bat, edo alai bat, edo ez dakit zeru urdin hori, koloreak, koloren saturazioare oso konkretua da, ez dakit nire aita eta nire aizpa agere dira, biak gutxi gora bera gestu antzekoarekin, nire aizpa ipurdi biztan dago, gauza asko daude alaitasun hori transmititzen diotenak, ez? Orduan, esango nuke badagoela kontraesan batera argazki horretan, ze bada argazki alai bat edo argazki argitsu bat, era berean argazki triste bada, ezingo garelako berriz joan horra, eta ezingo dugulako argazki hori berriz egin, ez? Eta orduan, esaten nuen, uste dut liburuaren tonuarekin ere ondo datorrela sentsazio hori, ez? Esatea, tristea da, ez errepikatuko, baina argitsua da, zen bizitzak ere baditu momentu alai batzuk, edo gogora ditzakegu momentu alai horiek, orduan bai. Eta egia esan gero, izenburuarekin ere oso ondo zetorkidan, ez? Zeruaren kontuarekin, orduan bai, erabaki genuen hau izatea.
Argazki berez aizea da, nik espero nuen, agian zu izango zinela argazkian zinena. Aipatuta ingurukoak, gertukoek, aizeak berak nola jasotzen dute liburu honetan kontatutakoak bat egiten dute sentsazioekin eta... Esango nuke eskarrak aizea dela, zen iban nintzituko litzateke oso golatra bezala. Askoz ederragoa dela bera izatea. De hecho, argazki originalean nire agertzen naiz, eskumarago dago dutxa bat, ondartzako dutxa bat, eta ninago dutxatzen, ez dakitzen bat jende ez ezagunekin batera, eta argazkia berez hori da, orduan. Bueno, igual, momenturen batean egingo dugu publiko, ezakit. Baina, bai, nik aizeari poema asko eta asko bidali nizkion idatzi eta momentuan bertan, ez? Hau idatzi du, teaz iruditzen zaizun, bera ere aritu zen idazten, baina modu intimoago batean beretzat. Eta asko bidali nizkion, orduan, bai, bere feedbacka une oro egon da presente eta oso... Egia da, ez dakidala bat datorren edo ez, bere bizipen konkretuarekin, ze uste dut naiz, eta aita biona bera izan, eta bizipena bera izan, bi pertsona garen ez, eta bi bizi modu ditugunez, oso modu diferentean bizi izan dugula prozesu hau, eta beste bizitzako prozesu guztiak. Baina orokorrean, irakurri duten lagunek ingurukoak eta esan didate, bai jasotzen du apur bat zure bizi modua, edo bai, ez dakit, ematen du ari nazela zuri buruz irakurtzen, edo sentsazio hori ematen du gero egia esan, lan aipatu dudan bezala ez, zuk zerbait oso fragmentatu egiten duzunean, eta erabakiak hartzen dituzunean gauza batzuk kontatu eta beste batzuk ez kontatzeko gauza oso irreal bat sortzen duzu, eta oso fikziozkoa da, ze, klaro, kontatzen duzu, nahi duzunari buruzko, nahi duzuna. Baina bai, orokorrean jendeak ondo jaso du, nire inguruan inork ez dite zer esan, inor ez da ez kejatu, gehienak postu egin dira, orduan, bai, ni gustora. Gainera uste dut, hartu dutela ere bai sustoa, azalarekin, ez dakizzer, pentsatzen zuten izango zela oso aitari buruzko zera bat, ez dakizzer, tanik zatenien. Ez kezkatu ze, ez da enbeste, oza, gero, igual nien nagoen kezkatuago zuek hau irakurriko duzuelako, eta ez, baina sentsazioa polita da, ez, azkenean, liburuaren aurkezpen egunean ere aipatzen nuen, niretzako dela modu bat, hasieran aipatu zuen ere Ibarzabalen, da, bertso baten zati bat. Horra aipatzen da ez, errabiarazi ezagun gure azken elkarrezketa, eta niretzako dolu prozesuan oso, asko etorri zaidan min bat izan da, ni gauza pila bat egiten ari naiz, interesanteak edo niretzako politak, edo nire bizitzan gauza asko ari dira gertatzen, eta nire aita ez da ari hau ikusten, ez? Orduan niretzako liburu hau bada, nire aitari kontatzeko azken 2 urteetan zer egin dudan, edo zer izan den nire bizitzaz bera hil eta gaur egun arteko tarte horretan, orduan, klaro, berak, nire aitak zuen irakurko, beste mundu guztiak jasoko du horren berri ere. Oiana, pixkat, bukatza aldera, bai, galdetu nahiko nizuke, ea ematen duen beldurrik hain zaurgarri azaltzea jendearen aurrean. Ja ez bakarrik liburu honekin. Azkenan, berrian ere egunero idazten duzu. Guk etxean, gurasoekin, aste buru honetan eukidudan konversazio bat izan da, abertzen bat pixukide zareten. Bakoitzak gure ideia genituelako eta nahiko bat egiten dugulako zenbakiekin ez dut erantzuna behar, baina bai da jakin dezazula jendeak hitz egiten duela azkenean zure egunerokoaren inguruan, badakitzuk hautatzetako zati bat erakusten duzula, baina ematen du beldurra hain zaurgarri erakusteak. Nire egiten dit grazia handia, honek guztiak. Aurrekoan nire ezagun batekin elkartu gintzen kalean, eta esan zidan, ematen du elkartu nahi zelan, irakurtzen nahi zen novela bateko protagonistarekin zegunen, irakurtzen zaitu berrian, eta zekizertu zaten nire. Bai, ematen du beldurra edo ematen du zera bat, egia esan oso nago, berean bada apur bat kontra esankorra ere, ze askotan gauza oso fikzionatuak agertzen dira, edo egun batean gertatu zaizkidan 3 gauza kontatzen ditut aste osoan zehar, orduan ematen du. Orduan, niretzako da bizitza paralelo bat izatea bezala, rollo sare sozialak, apur bat leio moduko bat, nik nahi dudanari buruz, nahi dudan bezala, hitz egiteko aukera ematen didan leku bat. Eta uste dut azkenean dela ere, nun jartzen duzun fokoa edo ez, bai izan daiteke nire bizitza hitz egiten dudara edo kontatzen dudara nire bizitza, niretzako oso maila mikroan, baina gauza askotaz hitz egiten dut, eta niretzako interesanteagoa da, edo niretzako errexagoa da, esplikatzea nola egiten ditudan gauzak, edo zer gertatu zaidan, eta horren bitartez esplikatzea gizarte egiturak eta bar,
kontrakoa egitea baino, ez? Diskurso garatu bat eukitzea baino, eta esate baino, nik honi buruz uste dut hau eta hau, eta orduan aldatu behar da hau eta hau, niretzako zaurgarriagoa litzateke hori egitea, ez? Hola, argumentario sendo bat agertu behar izatea, eta gero beste batzuen debatean egotea zure ideiak, hori iruituko litzaidake niretzako fuerteagoa edo gordinagoa nik egiten dudana baino. Zer nik egiten dudana da, erakutsi nik nire uste, sinismen eta ideologiaren arabera nola bizi naizen, eta beraz horrek islatzen du koherentea naizen edo inkoherentea naizen egiten dudanarekin, baina ezin da debatera eraman. Zeda, hau egin dut. Bai. Claro, pues ez egin, bai egin dut, ja. Ez, orduan, iruditzen zait, zaurgarritasunaren askotan lotzen dugula oso gauza konkretuekin, eta niri jendea jakitazen bat pertsona bizi garen etxean, eske zait iruditzen nire intimitatea aurratzen duen zerbait, ez? Osea, galdeatzen dian edo nordaki. Baina, benetan jakitea zer uste dudan, ez dakit zeri buruz, eta horri buruz daukadan argumentario osoa, eta horri buruz irakurri dudan guztiaren berri ematea, iruditzen zait, akaso fuerteagoa, naiz eta ez gauden ohituta horrela ikustera gauzak. Eta hoian azkeneko galdera edo botan nahiko nizukena bada beste poesia batetik tirata liburu hau idazterakoan bihotza pixka bat garbitzeko aukera izan duzu. Bai, izan da, bueno, eske oso poema kuriosoa da, ez? Bai. Nola garbitzen da bihotz bat izenekoa, asko gustatu zitzaidan liburu bateko izenburutik abiatutako poema bat da. Eta uste dut, askotan behar dugula bihotza garbitzea, ez? Edo bentsat, olako azal berritze moduko bat egitea, eta nik egin dut. Eta erinetzako iritik landaremurako aldaketa hori, bidaia hori, izan da bihotz garbiketa bat, gainera badaukat arraska oso handi bat benetan etxean, eta orduan ez, iruditzen zaidan benetan egin nezakela hori, eta ateran nezakela bihotza eta arraskan garbitu. Orduan esango nuke, azken 2 urte batan gauza asko gertatu zaizkidala, bai onak, bai txarrak, nahastu nautenak, poztu nautenak eta bar, eta orain bai sentitzen naiz oso modu lasaian, edo bai sentitzen bihotza bere lekuan, eta lasai. Espero dut zikinduko dela, eta gertatuko zaizkidala gauzak, baina bai izan dudala oso bizitza kontemplatibo bat, eta oso bizitza lasaia, nahita, behar nuelako apur bat gauza askorekin adiskidetu eta sendatu, baina orain bai sentitzen naiz beste leku batean. Ba, Oiana, mila eskeze iruditzen zaitere liburu honek jendeari agian bere bihotza pixkatxo bat garbitzeko ere balio diezaiokela, eta jarraitu dezazu idazten, zeguk irakurtzen jarraituko dugu. Eskerrik asko, plazera da olako berbak entzutea, norbere poemei buruz, eskerrik asko. Zula utz, zauri nahi bezain bat gehiago, otoizten zitut, nezazula utz, nezazuera manugunanu, amesten zitut, nezazula utz, zauri berriz nahi bezain bat, otoizten zitut, nezazula utz.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool? Entzuliok eta 5 segundu barru, 11 eta 40 minutu izango dira, eta hementxe gara bigarren kafearen azken txampa honetan puri-purian tartean murgiltzeko prest. Imanol González Urrutxaga ere hurbildu da gaur gurera, egun non edo guardion, Imanol? Kaixo. Eta puri-purian tarte osatuko dugu lauon artean, baditugulako hainbat proposamen eta hainbat gomendio zuekin elkar banatzeko, eta ez dakit norkasi nahi duen, Goiuri, June, Imanol bera. Etortzen da, ez? Imanolek. Venga, Imanol, segu zuzinen zure proposamena. Bida, nik gaur kontan ekarri behar dizuet ostrialontan estrenatuko dan pelikula bat, Backrooms izenekoa. Saiatu naiz pentsatzen, hemen eserita mazkidan 10 segundu hauetan, aber nola izango litzeken euskarazko itzulpena, baino atzeko gelak izango litzeke, baino ez dakit euskaraz badagon almazen edo, ez dakit. Atzeko gelak. Atzeko gelak bezala dituko diogu. Bai, zeitu gurritzen niri... Bai, berez almazena esan nahi du, ez? Badago hitz bat erabil dezakeguna, Uxu Alberdik erabilizuna bere liburu batean, aproposa izan daitekena, dala, dendaustekoak. Dendaustekoak dituko dugu. Bueno, eta mandioa izango litzateke euskal hitz honena. Vale, horietako dozein. Egia da, baserrari lotutako hitz badela gehiago, baina hori izango zen pixkat gauzak biltzeko leku hori, trastero, desban, edo bai, mandioa. Nik gomendatzen dizueten pelikula hau, nahiko berezia da, beldurrezko pelikula bat da, eta zuzentzen du 20 urteko mutil batek. Izen haula, Kane Parsons. Kuriosoa da, berezia da, zuzendari honek pelikula hau itxa lortu dola, kontu neukita, atzean da honeko iztetxea dela A24, zinema independentia bultzatzen duen ekoiztetxe bat, baino, aipatu behar dana da, duela 4 urte, mutil honek, zuzendu eta idatzi zula, historio antzekoa daukan telesail bat. Orduan, azken baten, historio guztia gertatzen da almazen baten, enpresa handi bateko almazen baten, eta baten protagonistak topatzen du
argi baten barrun gela oso handi bat. Gela oso handi bat, hutsa da ona, ez dagoena inor, eta gero ez da barrura gozartu, gero ez da misterio gehiago topatzen du, eta gero ez da gauza arraro gehiago topatzen ditu. Hau guztia dator, 2016 inguruan kaleratu zuten argazki batzutatik, hau da, gizon batek publikatu zituen bere enpresa, bere almazen handi bat saltzen zegola, eta bertatik atera zuten argazki oso kurioso bat izan zana pelikula honen eta aurretik egondan telesailan inspiratu duen germene horitako bat, eta azken baten zan hori gela hauts bat, horia, pareta horiak zuzkanak, eta horrek zuzendari honi sortu zizkion, ja argazkia ikustekin bakarrik ja beldurra sortze zion eta irutzeion horren atzen historio nahiko interesgarri bat egon alko litzekela. Eta esate dizuet, azken baten beldurrezko pelikula bat da, trailerra bakarrik daukaguna eta ostiral hontan estrenatuko dela zinetan, baina gogoa dauket ikusteko alde batetik telesai zan historio bat orain pelikula ekarri dutelako, eta nabarmena dalako zuzendari honen adina, eta azken baten kontu neukita dena datorrela argazki bakar batetik, ez? Nik uste beldurrezko pelikulatan beti egon dela abandonatutako sentsazio horren irudi hori, ez? Abandonatutako etxeak, abandonatutako hotelak, abandonatutako fabrikak, eta erutzait, tonu horretatik jarraituta zerbait berria aportatzen dula, baina beti denok ezagutzen dugun gauza batetik datorrela baita. I found a place. Hello? आपको खुशामदीद कहते हैं. Anyone there? Nik uste zu pelikula honek... Oiurilla arpegi txarra jartzen ari da. Nerilla ezin egona sortu dit. Ezin egona sortu dit, ja, esan diazunean, zuzenariak 20 urte dauzkala, eta pentsatu eta, zehari nahi zini egiten ere bizitzarekin, hemen jendea 20 urtekin pelikulak zuzentzen ari bada. Ez baino, gero trailerra ikusita ere, ezin egona sortu dit, bai irudiak eta baita soinu aldetik ere, hola beldurrezko pelikuletan garantzitxoa izaten dela kasi soinua eta entzuten dena ikusten dena baino. Irakurtzen nahinez, gazte hau youtuberra dala, o izan zala, eta, hau dena, telesaia egin baino lehenago, laburmetrai bat intzun, laburmetrai hori youtubera egozun, eta hortik etorri da bere ezaguntasun maila handioi. Baina bai, kuriosoa da, eta ikusiko dezuten bezala, eta ja bizkat historioa jakinda, nabarmena izango da, soinua eta musikaren tratamentua oso bereziki landuta dagoen departamentu bat izango dela, ze orokorren, bai dago dena oso ondo jantzita, eta aktore oso onak daude, hoietako bat aipatzearren guantxe galdu detela, baino daukagu Chihuatel, izen Chihuatel Eligio For, bastante ezaguna dela, baino izena ez detela jakin esaten. Finn Bennett, hemen Game of Throneseko prekuelan nik aktore haure apega jartzen nio, baino Chihuatel Jofor izena zuenik? Txuiete Jofo. Benetan? Ikusi genuen 12 años esclavitud, hola, pelikula ezagun horietako baten... Baina bai, aktoreen aurpegia oso ezaguna da, baina izen hori esan barra duket, onartu barra duket, lehenengo aldia da irakurtzen. Nik ere nuen izena jartzen bai. Eta baita dukeu, Renata Reinsve. Azik zenak aurko guntan baita. Dala, Sentimental Value ikusi genuen aktore... Aktore norbeiarra bai. Ordon, hori, 20 urteko gazte honek, youtuber honek, indula pelikula bat, A24 ekoiztitxarekin, eta egia esan itxura oso na dauke. Eta ja bakarrik soinuagatik eta ikusi dugun gutxiagatik, ja ikusi ezagugu bastante interesgarria da labintzat. Imanolen proposamen hau, Backrooms, mandilloak bezala itzuli izan duguna, baina egia da nahiko giro, iritarreagoan gertatzen dela, atzeko gela hoien, nolabait misterio edo beldurre giro hau, eta ikusgai dago, barkatu, esan duzu, Imanol? Ez, ostiral hontan egongo da zineetan ikusgaia. Zineetan ikusgai, beraz, ostiraletik aurrera. Backrooms, Imanolen proposamena zin izango da urrena? Nik egingo dut. Ados? Ze gertatu zait gauza bitxi bat gomendatzera natorren pelikularekin.
eta pelikulak izena du Kraken, el libro negro de las horas. Agian izen honekin ezaguna egingo zaizue, ze kontua da liburu baten egokitzapena dela, el libro negro de las horas, Eva García Sáenz de Urturik idatzi zuen, eta bada Gasteizko trilogiaren jarraipen bat, Gasteizko trilogiak, duela urte batzuk ospe handia hartu zuen, misterio bat bazegoela, Gasteizen hildakoak agertzen zirela, eta horri tiraka Eba García Sáenz de Urturik idatzi zituen hainbat liburu, eta protagonista liburu hoiena zen Kraken. Ez Krakena piztia mitologikoa, baizik eta ertzain bat, berez izena dela Kraken. Unai López de Ayala da pertsonaia. Eta kontua da, lehenengo liburuan oinarrituta egin zutela duela urte batzuk pelikula bat. Pelikulak, zinemaretotan egon zela, lortu zuela, uste dut, rekaudazio aldetik txukun, baina idazlea pixka bat egin zen desmarkatu liburutik. Etzen oso gustora geratu pelikularekin, berarekin, baina han non urte batzuk pasa diren, eta orain laugarren liburuarekin egin duten egokitzapena baita zinemarako. Hori bai, aktoreak aldatu egin dira. Eta hori da, gauza bitxia iruditu zait, lehenengo liburuan Unai López de Ayala zen aktore bat, eta lehenengo pelikulan barkatu, eta oraingo pelikulan Unai López de Ayala baita ere, adin berarekin, hau da, ez da, lehenengo pelikulan 20 urte zituen, eta oraingo pelikulan joango gara 60 urte, batean salto egingo dugu, eta 60 urte dauzka eta aktore aldatu behar da, ez adina uste dut antzekoa dela, baina aktorea aldatu dute, eta Alejo Saures da orain, aktorearen, protagonistaren papera egiten duena, eta zergatik esan dudan bitxi iruditu zaidala hau, albiste asko ikusi nituelako pelikula hau grabatzen ari zirela, hau da, Gasteizek Kraken pelikularen bigarren atalaren grabazioa hartu du edo, gaur kale mozketak ari direlako hemen grabatzen edo, Magi Zibantos batu da Gasteizko misteriozko trilogiaren pelikulara. Orduan, pelikula garatzen ari zenean albiste asko irakurri nituen, eta behin estrenatuta ez ditut ikusi. Eta horregatik ekarri nahi nuen gaur hona, ze iruditu zait, grabaketari eta rodajeari buruzko albisteak maiz topatzen nituela, eta duela hilabete apirilaren 24an estrenatu zen, eta ez dudala hainbeste entzun, eta, uste dut, orain eman behar zaiola oi hartzuna ez, jendea orain joan dadin zinema aretoetara, eta lehenago, interesa sortu dezakezu, baina jendeak ezin zuen zinema aretoera joan ikustera, eta orain joan daiteke, eta albiste gutxi. Orduan horregatik ekarri nahi nuen batetik, badakidalako ziur gure entzulen artean jende askok liburua irakurrita duela, ze izan zen superbentas esaten den horietako bat, ale ugari saldu zituen liburu honek, bestetik agian jendeari interesgarri irudiko zaio, bereziki Araban grabatutako pelikula bat delako, eta batzuetan ziur entzuleren bat egongo dela ni bezala ikusten dituna pelikula soilik hemen grabatutakoak direlako, eta ikusteagatik, begira, nola ezagutzen dut. Donosti agertzen, begira, usturre mendiaren punta, gian egongo da norbait esaten duena, nik Gasteiz ikusi nahi dut pelikula baten, edo Arabako herrixka batzuk, eta hirugarrenek, aitortu behar dudalako, nik liburuarekin gozatu noelako. Zer kontatzen du pelikulak orain? Protagonista esan dudan bezala ertzain bat da, Unai López de Ayala, erretiratuta dagoena kasu honetan, edo erretiratzear, edo, pixkat alde batera utzita bere lana eta dei bat jasotzen du. Eta dei horretan esaten diote, hau ez da spoilerra, ze trailerrean ere agertzen da, dei horretan esaten diote, ez dakitzen bat, denbora tarte bat duela, liburu zehatz bat topatzeko, eta liburu hori ez badu topatzen, bere ama hil egingo dutela. Baino, Unai harrituta geratzen da, ze Unai hazi da bere bizitza guztian zehar ama gabe. Eta ama hilda zegoela kontatu zioten berari, eta bere aitarekin, eta anaiarekin, eta antxe Arabako herri batean, eta orduan esaten du, baina nola, nik orain liburu bat topatu behar dut, edo nire ama akatuko duzu, nire ama hilda dago. Bai? Hori da pixkat, hackerrek hartzen dizueten, bialtzi zuenen telefonora mezu bat esaten, zure semeak, edo zure semea naiz, telefonoa aldatu dut, mesedez, bialdu jaztu bizun bat, 5.000 eurokoa, eta esatezun nik ez daukat semerik. Ez daukat semerik, eta ez dauzkat 5.000 euro. Hori da. Baina, horrelak, antzeko zerbait, baino serio jarrita. Serioago, eta
eta ja, misterio puntu batekin, eta, klaro, egia esan, pelikula amaitu ingo litzake gizon honek esaten badu taukatama agur, eta listo, eta egin behar da, ordu eta pikoko pelikula bat. Bueno, hori da abia puntua. Eta orduan bera hasten da, erlojoaren kontra, esan dezakegu, liburu hori topatu nahian, ze bestela bere ama, edo bere ustezko ama, edo ez da, edo bada, edo zen, hile egingo da. Eta gomendatu nahi nizuen, eta horixe, Kraken, el libro negro de las horas, oso pelikula arabarra, zinema aretoetan topatu egitekeena, pentsatzen dut uneren batean iritsiko dela streaming plataformetara. Hortxe Goiuriren proposamena, 7 minutu guardiko 12etarako, nik bisi kontatuko dizuet nerea, eta Juneri ere tarte utziko diot, bere proposamena konta bezala. Presidentearen tarte izena du pelikula honek, gazteleraz iritsi da filminera, eta ostegunean estreinatuko dute bertan, prentsarentzat dagoeneko aurrikuspen edo aurretik ikusteko pase hori eginda. Oso film gomendagarria, oso film intimoa, eta nolabait esateko Irakeko 80ko hamarkadan kokatzen den alako erretratu intimo eta eraberean politikoa. Neska gazte baten begiradatik kontatzen da. Hasan Hadi zinemagileak berak nahiko autobiografikotzat jodu elkarrezketetan, naiz eta gero neska gazte baten, berare ume bat zen, ahotan edo protagonismoan kokatu duen historia labur kontatuko beharko balitz, edo logline batean kontatu beharko balitz, Hasan Hussein, Irakeko presidente, edo diktadore zenaren, bisita baten inguruan kokatzen da, eta irakasleak zozketa bat egingo du ikasgelan, tarta presidenteari norke egingo dion, Saddam Husseini tarta norke egingo dion aukeratzeko, eta neska honi protagonistari egokituko zaio. Amonaren gana joan, dirurik ez du tarta hori egiteko, eta hor hasiko da, abentura eta drama txiki bat tarta hori nola gauzatu alizateko. Eta hor bitartean, umore absurdo xamarra, euskortasuna, beldurrasko, injustizia politikoa, irakurri dut kritikaren batean esate zuen, aurrak heldu eta helduak eta soldaduak aur direneko pelikula bat, ez dena pixka bat nahiko hankazgora dagoen erregimen politiko batean, eta hor erdian, haurtzaro heldu horren esentzia puntu oso lehun hori ere bai, ez? Esango nuke oso kritika honak jaso dituela, Lamia protagonista duen pelikula honek, eta, hor adiskidetasun edo bere lagun zaetekin egiten duen bilaketa eta arazoari soluzio eman nahi horrek ikaragarrizko konexioa lortzen duela publikoarekin, ezta? Iraken hautagai izan zen, joan den urteko Oscar sarien, nazioarteko pelikularako bide horretan, ez dakite, urrezko ganbaran sari eman zioten, Kango jaialdiko zinemagileen 15 horretan ere publikoaren saria jaso zuen, eta benetan oso pelikula politikoa, baina oso ikuspegi ederretik kontatutakoa. Eta pixka bat zuzendariaren haurtzaroko oroitzapen horietatik abiatuta, pixkat hausnarketa bat gaur egungo begiradatik, 80ko Irak horrekiko, zorionez, ez dakit oso ondo zer den, ze honetik eta txarretik izango du ziur denak, azken 3 hamarkada hauetan hainbeste aldatu eta hainbestetan aldatu den Irak horren eta bide politikoaren iraganeko ikuspegi bat edo analisi bat, ez? Eta horre zuzendariak berak esaten du bere amonak izena galdetu ziotenean beldurragatik edo izena ahaztu egin zuela. Hala kontatzen du berak, ez? Halako beldurra jasantzuela amonak garai haietan, izena bera ahaztu egin zuela, pixkate pelikula nolabait kokatzen duen metafora bat bera, eta badago, ez, Lamiaren protagonistaren amonaren paper hori pixkat zuzendariaren haurtzaroko giro horretan kokatuta. Aktore oso amateurrekin osatutako pelikula, 2 aktore protagonistak, 2 gazteak casting ibilbide oso luzean topatu dituztenak izan dira, inoiz aritu gabeak, adin horretarako, eta orokorrean Iraken oso aktore eskola gutxi daude gaur egun, eta beraz pelikula osatzeko bide hori egin dute, eta Irak orain arte
ez dakit, ikusi ezten edo erakutsi ezten Irak bat erakusten duela, dio zuzendariak berak pelikula, egia da oso paisajistika, estetika eta akaso gure imaginarioan daukagun Irak beliko bombardatu eta okupatu hortatik aratagoko herrialde bat ikusten dela. Inguruko beste herrialde batzuk askoz gehiago ikusi ditugu, Iran, Libano, zinematografiari dagokionez, baina Irak bera nahiko herrialde iskutukoa izan da orain arte eta benetan pelikula honetan ikusten dena. La tarta del presidente, bueno, esan da bezala, bere zuzendaria Hassan Harida, lehenengo pelikula du, opera prima delako hori, eta ostegunean filminen ikusgai izango dena. Eta azkenan hainbeste denbora ziotutzi Juneri, nahi duzu datorren asterako gorde June? Bai, agian gordeko dut eta hola gaina horrengo asterako. Badaukazu zer kontatua. Entzuleok minutu pasatxo geratzen zaizkigu eguerdiko 12etarako, beraz agurtu egingo zaituztegu, eta zuek agurtzeko, Malakia zen, bai, Imanol? Nik bakarrik aipamen txiki bat, aurreko astean Goiuri komentatu zuen telesail bat, ikusi berriet azkeneko aste honetan, zala se tiene que morir mucha gente, eta mendik komentatu nahi dizuet, ja ikusi ondoren, ze Goiurik komentatu zuen ikusi aurretik, baino nik komentatu nahi dizuet, ikusi ondoren oso telesail dala, eta nik aipatu behar dizuet. Movistar Plusek ematen du aukera telesail guztien lehenengo atalak ikusteko, nik ikusi nun gratis lehenengo atal hori, eta hainbeste gogokin gelditu nintzen gainontzekoak ikusteko, hilabete bat hartu nula, eta gainontzeko guztiak ikusi nitula horrengo bi egunetan. Gorkak esan du, Zumarragan Zinekulben ematen dutela ostegunean pelikula, baina ez dakit zein, Gorka? 11:40 esan du? Zurea. Bai, igual bai. Oso bai, aukera daukezu ez, Zumarragarrok ala balin bada, bihar bai estatuko dizuegu, La tarta del presidente ikusteko. Goizeko 12etarako minututxo bat, eta Juneren gomendioa Malakia zen intro aro berri bat. Hau, honekin utziko dizuegu, urrengo minututxoan bihar bagatoz goizeko 12:05 hemen, zuekin bigarren kafea hartzeko informazioaren txanda orain naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.